Bai, hitzaldi musikatua jartzen du, baina hitzaldia baino gehiago kantatzea izango da. Izango dira noski azalpenak ere, koplaritzaren estetika, genero honen ezaugarriak zeintzu diren, baina batez ere kantatu egingo ditugu eta kantatu ala azaltzen eta garatzen joango gara zeintzu diran koplaritzaren estetika hau osatzen duten ezaugarri, gozagarri eta gustagarri horiek. Eta proiektua berez, Agus Korrontzi talde edo izen edo bakarlari famatu horren gandik etorri zitzaidan eta nik onartu egin duen. Badakidalako gustatzen zaidala eta niri gustatzen zaidana, badakidalako jende askori gustatzen zaidula. Beraz, hau da, koplak kantatuz, sorta ezberdinak kantatuz, eskekoak, erromeriakoak, bilduma kalitatezko bat ustez eginik eta halako hurbiltasun batean publikoarengana iristeko, gozamena sortzeko eta koplaritza zer den ulertzeko emanaldi gozagarri ustez divertigarri bat. Ni trikitixa jotzen hasi nintzen momentutik aurrera, hasieratik, trikitixa jotzen hasi eta kopla zaharrak abesten nituen. Halako batean letra berriak behar nituela eta bertsolarien gana jo nuen letra berri horiek egiteko eta trikitixarekin batera jotzeko. Eta kopla direla eta plazaz plaza ibiltzen nintzen letra berri horiek abesten. Halako batean, Xabier ezagutu eta berak esan zidan, geizke eiaiz. Horiek ez dia koplak, bertsua dia. Zelan bertsuak? Bai, bertsua eta kopla ez da berdina gero. Eta orduan, hortik aurrera, Xabierrekin ibiltzen naiz, kopla zer den, hitzaldi honen bitartez erakusten.